Ongi etorri jakindunera. Gaur, isotopoak azalduko ditugu. Elementu kimiko baten atomo guztiak zenbaki atomiko berdina dute, baina ez dute zertan masa zenbaki berdina izan behar. Ikusiko dugu. Adibidez, hidrogenoa unibertsoan hainbat formatan agertu daiteke. Baina zein da desberdintasuna? Kasu honetan, hidrogeno partikula honek protoi bakarra du eta kasu honetan nukleoan ez dago neutroilik. Protoi kopurua berdina, nukleoi kopurua berdina delako. Baina kasu honetan, hidrogenoa bebai dugu, baina gure nukleoan protoi bat izan ezik bakarrik, kasu honetan protoi bat daukagu eta zer dago nukleoan? Neutroi bat. Eta beste partikula mota honetan protoi bat daukagu, hau da, hidrogenoa daukagu, baina nukleoan bi neutroi ditugu. Kasu hauek, hau hidrogenoa da, hau deuterio deitzen da, eta hau tritio deitzen da. Kasu honetan, hauek hidrogenoaren isotopoak dira. Argiago ikusiko dugu ariketarekin. Neonaren isotopoen masa zenbakiak 20, 21 eta 22 dira adierazi isotopoen simboloak. Eta esaten digu neonaren zenbaki atomikoa 10 dela. Ikusiko dugu. Zein da neonaren elementuaren siglak? Ne. Eta kasu honetan esaten digu zenbaki atomikoa 10 dela. Kasu honetan esaten digu nukleoan 10 protoi dituela. Orduan, dakigunez, hemen kokatuko dugu. Eta esaten badigu isotopoen masa zenbakiak 20, 21 eta 22 direla, kasu honetan, hemen jartxarekin izango dugu. Hau, neonaren lehenengo isotopoa izango litzateke. Eta kasu honetan, aterako dugu zenbat neutroi dituen. Nola aterako dugu hori? Kasu honetan, dakigu masa zenbakia berdin zenbaki atomikoa gehi neutroiak direla, ondorioz neutroiak masa zenbakia ken zenbaki atomikoa. Gure kasuan, 20 ken 10, hemen 10 neutroi ditugu, hurrengo isotopoa 22 masa zenbakia duena, 21 masa zenbakia duena, bere zenbaki atomikoa 10 eta bere masa zenbakia 21. Ikusten dugunez, ez dira berdinak, zergatik? Formula berdina jarraituz, ikusten dugulako, hemen neutroi bat gehiago daukagula. Beraz, ez dira, elementu berdinak dira neoiak direlako, hau da, 10 eta 10 delako bere zenbaki atomikoa, baina bere masa zenbakia ez berdina da. Eta azkenengo kasuarekin ikusiko dugu. Hau da, 10 protoi ditu, baina nukleoan 22 nukleoi ditu. Hau da, zergatik? Ikusiko dugu zergatik. Nukleoan, kasu honetan, 12 neutroi ditugulako. Ikusten dugunez, hauek dira neonaren isotopoak. Hau izan da guztia, gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.